Itxasoa beti zinde nire bizitzaren parte. Txikitatik hartzen nauen kortsoa eta urrun joaten nintzen olatu handiena bilatzera. Hartzen nauen snorkela eta joaten nintzen ariketa arrain gehien ikustera eta atrapa egiten doztan. Eta ama esaten doztan, nola joan zara? Ez dutxut ikusten da. Eta igual agertzen nintzen orduetara eta arrainekaz edo besteagaz eta nire askatasuna eta nire momentua. Baina inoz ez hasi zen igerilaria, beti indodaz beste kirol batzuk, eta oindela 8 urte hasi nintzen igerian. Ikusten da, ja, kirola inbar nabela nahiko serio, eta lehenguzioagaz hasi nintzen, triatloi talde batean, 2014ko Gabonak inguruen, eta 2015 hasi nintzen ja konpetizioetan, eta hortik aurrera engantxe da. Iskander Sagarminaga, 40 urteko galdakoztarra eta igerilari amorratua. Ia uretan lehorrean baino denbora gehiago igarotzen duena. Distantzia luzeko proba eta erronka mitikoak burutu ditu eta. Capri-Napoli, Capriko irlatik irten eta Napolesera arte heltzea, 37 kilometro, eta amaitu genuen, eta Capri-Napoli bat ez deko edonor. Ze denbora oso laburra daukazu, ez da bakarrik distantzia luzeko igerilairi izatea, baizik eta askarra izin behar zara. Jerseyko irlari buelta, Inglaterra eta Frantzia artean dau, buelta guztia 78 kilometro dira, Euskal Herritar bakarra nasi egin dauena. Ekainan joan nintzen, demoraldiz kanpo, eta gure 13,8-14 gradutan egon zan, baino jantxegaz joan bazara, ezin dozu eroan neoprenorik, ez ezebez. Oso ondo egin dauen, 10 ordutan. Well done! Fantastic! He started the other side of that wall and he's back. We left at 5:30 this morning and he swam for 10 hours non-stop. He's crazy! Bataia de Rande, ziez iguartetatik urten, eta itxasadar guztiain badozu Bigoko itxasabarra. Eta heltzen zara San Simonera, 28 kilometro, neopreno barikin naben eta kategoria horretan irabazle irten nintzen. Azken erronka orain 3 hilabete egin du. Erronka gaitza bezain gogorra, Mantxako kanala zeharkatzea. Oso igerilari gutxiren esku dagoen balentria. Hey, good luck! Thank you. Apa Iskander! Itxasoko Everesta ditzen diote eta erronka munduan frogarik esanguratsuena da. Ingelarraterratik Frantziara joaten datza. Zuzen joan da, 36 kilometro direz, baina korrontea direla eta ese batin bada, eta orduen urteten direz 50-60 kilometro inguru. Azkenan hor barmokat dauz, itxasoa eguraldiaren arabera besakarra egoten da, olatuak egon ziren, erronka oso potenta da. Eta ganera, Frantziko kostara heltzerakoan korronte bat dau, kanporantza botatzen dutxuna eta indarraga zirtu bazara. Leku horreteko ametxen hilerria deitzen jako. Heltzeko puntuan zauz, ikusten duzu heltzen zauzela eta ezin heldu. Baina, bueno, lortuta eta posi. Zeharkaldi mota honeik arau zorrotzak dauzkate, igerilarien lana are gaitzagoa bihurtzen dutenak. Joan bazara, neopreno bari. Azkenean neoprenoa, hotxak entzen dutxu, gehiago flotatan dozu eta askarra usoaz. Asko errazten dau. Ordainin badozu, lehengoak egin zuten moduan. Eta joan bazara, baino jantzi bategaz, emona zara basilina edo lanolina, eta betorreko eta txapel bategaz. Negu guztian, sartu bazara, neopreno barik, entrenatu behar dozu, ukin badozu bai, koipe maila bat, ezin zara egon oso argal, eta oso forman egon behar zara. Azkenean, gorputza mantendu behar dozu, pultsazioa altu batean, eta kapaz izin behar zara, ritmo honean, aguantetako, erronka horiek eraten daurien 12, 13 edo 14 ordua.
Naturak berak ezarritako oztopoei aurre egin behar diete igerilari hauek. Ordu luzez itsasoan uger egitea ez da eta ahuntzaren gauerdiko ez dula. Hora gatxa dekonez urrotu iten zara. Nahiko zu besapeak, sama ingurue, ematen duzun besarkada bakotxean, hartzen zara gatxagaz pasetan da basetan, da azkenean zauriak dituzu. Orduen botaten dazu, vaselina, baina vaselina 2 ordu, 3 ordu aguanta aldotxu, eta horretako erabiltzen da lanolina. Lanolina geratzen da holango geruza zuri bat, eta hori ez doa. Badauz krema batzuk marmoken kontrakoak, baina ez da hori askorik egiten, eta piketan badotxu karabela portugesa batek, aguantau eta jarraitu. Hawaiira joateko asmoa ere badaukat. Hawaiiko irla batetik bestera ugerrean joateko. Hor ure bero dau, orduen hor argalduin beharko nintzateke, eta hor doko dana arazo handiena, bai marrazoak, oso probable da marrazoak joatea gaina barkuen zua salboan, eta ukiten daure lango sonar moduko bat urruntzeko. Urbiltzen dire, baina oso urbil badauz urruntzen direz. Eta hor be dauz marmoka pilo bat, oin dela gitxi ezagun bat joan zen, mexikarra, eta karabela portugesa batek pikadotxan, eta amaitu zauen eta posposi da. Baina badeko kriston marka. Itxasoan zauzenean, beti ikusten duzu animaliak. Izurdeak askotan topa dodaz, eta bildur gehien pasen dauenean, Santoñatik sartzerakoan, marrazo bat paseiatan eskumatik, pegata, eta ikusi notxenean musturra eta zelan aurreratzen doztan kasurik bezein de, ez dozten kasurik, baina hartu nauen sustoa itxele izin zen. 2021 batean, Eiderregaz nengo nintzenean itxaroten kanala egiteko, azkenean ez genura lortu, han ugerrean nengoela, fokatxu bete etorriatan, eta inguruen ibilizan nigaz jolasten, eta oso politea izan zen. Iskander, eskerrera! Urten eskerrera! Ondo! Bale. Iskander ez dago bakarrik uger egiten duenean. Entrenamendu eta erronka luzeetan, Eider Eibar neskalaguna dauka beti aldamenean. Niretzako Iskanderreri laguntzeak eta olako abenturatan beragaz ibiltzea erronka honetan, eta ez dakit, niretzako da elkarrekin partekatzeko denbora oso garrantzitsu bat, egia da ez dakit oso aberasgarria dela, eta elkar ezagutzeko, eta elkar zelan gauzen, eta konektatzeko moduko gauza bat da bion artekoa, ez? Eta asko gustatzen jata. Eiderren papela funtsezkoa da, eta Eider barik ezingo neuke erronka hauek egin. Adibidez, mantxakoan, ordu pila basoaz, ure hotxa dau, hipotermia jo aldotxu, orden ezagutu behar dotxu ondo zugaz doanak ikusteko, ez da gauza normalak egiten. Bere ritmoa ez da normala, asko moteldu dau. Besoa ez da altxatzen. Galdetzen dotxet gauzak eta erantzuten dozte gauza arraroak. Bore hipotermia baten sintoma direz. Apurtu da geina! Bera oso konstiente da, denbora guztian zelan dauen, zelan sentitzen dan, eta egia esan, Iskanderrekin joatea oso erreza da. Ze berak, askotan bera galdetzen dozta, Eider, ondo zauz? Eider, zelan doa dana. Ni berari galdetu berren bera egoten da ingurukotaz preokupatzen, eta oso komunikatiboa da. Askotan esaten deuz zelan dauen, zelan guk aldetu ezarren, edo, tarteetan eta egiak esaten deuz. Orduan, bai gertatu da, berak esatea bitu, hau ez doa ondo, edo hemen itxibidar. Iskander txapeldun! Zupadeko zu helmuga, oso distantzia laburrera, gure dozu heldu, dara zuzordu pilo bat, ja ez ara kapaz, igual mentalki, esateko onartino heldunaz, eta alboan dauena esan badotxu. Kanpora, jazta, beste baten izin behar da. Opa Iskan! Opa Iskander! Venga! Eto! Egurre! Ondo! Nik Iskanderra egiten dotzat gogor, ez doanean joan behar dan lekutik, eta orduan, hori, Iskander! Eskarrera! Karo,
gainera uretan ez dotzula entzuten, da Iskander! Da ja, buru bat araten dauenean, eskarrera, eta horrek bai, zuzentzeko eta horrek gauzak bai. Sakonago murgildu dira orain euren arteko elkarlanean. Proiektu eder bezain berritzailea abiarazi dute, euren ezagutzak uztartuz. Iskander ingeniari informatikoa da, eta Eider aur literaturako ilustratzailea. Eta bitxori beruk. Oin dela 6-8 urte edo, hasi nintzen pentsatzen nahi nuela esparru bat edo eremu bat nire marrazkiak egiteko. Askotan gure lana enkargutan oinarritzen da. Nire pertsonaiak sortu, nire unibertsoa sortu, da aldi berean, teknologia berriak frogatu. Irudia apur bat, digitalizazio mundu horretan ja sartun da nengoen aspalditik, baina zan irudia animatuak, bideo-edizioa, animaziozko gauza interaktiboak. Egin duguna da, bi munduak elkartu, gure abenturak eta bizipenak Euskal Herriko umei erakustea. Badau herrialde hau, bertan kultura dau, holango janariak, eta aske izatea eta libre izate hori erakustea, eta hori da bideo daukagun proiektua. Hartu behar da zuzurea. Pertsonaia batzu sortu genituen, web horri bat sortu genuen, eta egiten genituen esperimentu guztiak, bada bideo bat nire eskulan bat egiten, ilustrazio baten prozesua, gure emaitza guztiak web horretan jartzen hasi ginen. Weba kokoak.eus deitzen da, eta egiten dugun guztia horra saltzen dugu. Eta helburua da, Euskal Herriko aurrek, batez be, euskeraz da sortzen dugun materiala, ikustea marrazkiak zelan egiten diren, irudi baten atzean ze prozesu dagoen. Hemen egin duguna izan da, Iskanderren itsaszeharkaldiak gehitu proiektuari, eta orduan pertsonaia berri batzuk sortu eta gehitu duguz. Orduan, kokoak.eusen barruan, momentu honetan gabiz, Margo Piratak pertsonaiak eta egitasmoa dela Iskanderren itsaszeharkaldien jarraian edo bere atzetik dabiltzen pertsonaia celebre hauen diseinuak egiten eta web atala eta horretan gabizen. Gure burua margoztu dugu, Olantzi, bakoitza berea. Bai, bakoitza berea dekogu, gu bebai Margo Piraten unibertsoko parte garelako. Azkenean, hemen ikusten da krokisa, azalpen krokisa, hemen gertatzen dana. Iskanderrek igerik eta zeharkatliak egiten ditu, ni jarraitzen dutzat eta marrazkiak egiten dutaz, kokoak gugana etortzen dira, irudimena lantzen hasten garelako, eta Margo Piratak kokoen atzetik ere gugana heltzen dira. Eta holan bata bestaren atzetik, mundua zeharkatzen ibiltzen gara, itsasotik igerian. Niretzako Iskander izatea hor, eta Iskanderren laguntza guzti hori teknologikoki eta baliabide berriak, eta ez dakit, Iskanderreri nire txifladurak botatzea, nire okurritzen zaidan edozein gauz eta Iskanderrak esatea, bai, hori egin daiteke. Claro, hori horrela eta horrela egin daiteke, eta niri benetan oxigenoa ematen dit. Magia. Iskanderren magia egiten du. Bion ametsa betetzen gabiz, eta horren islada da Margo Piratak proiektua. Nire kontresuna da beso indartsuak. Arkatza ondoratzeko, kaiakean ibiltzeko, bakoitzak badekoz bere ezaugarriak. Nire beso indartsuak dekoaz. Zu bai, zu dana. Eta lepo zabala. Zu bai, dana. Samari besteko dugu. Ez batak ez besteak, ez dugu behar.
nik uste dut gure proiektuko pertsonaia asko, irudi asko eta unibertso horretako gauza asko itsasoan sortu direla momentu horietan. Azten da burua ideiaz betetzen eta dana konektaten olan izarrak alineauko baziren moduan, eta ideia pila bat momentu horretatik datoz. Iskander itsasoari lotuta bizi da, itsasoarekin bat egin da, bizitzarekin bat egin da. Azkenean erronka hauek zatirik garrantzitsuena mentala da. Lasai egon bazara, disfruta behar dozun momentu bakotxa, eta horretarako yoga egiten dut, meditazioa be lantzen dut. Beti eukin dut bebai doaia gauzetan kontzentratzeko. Kapaz naz, momentu batean, deskonektatzeko, egoteko urarekin harremanetan, izarka bakotxan pentsatzea, ura zelan sentitzen dudan gorputxan zehar, eta heltzen naz puntu batera ez dodala pentsatzen zer bat faltaiatan, zelan dauen itsasoa, zelan dauen deskonexio puntu batera heltzen naz, eta bakarrik nago, ni itsasoa, natura, eta uger egiten, eta ez naz ezer. Itsasoa beti izango da nire parte eta nire bizimodua, da ez dut ikusten nire bizitza itsasoa eta igeri egin barik, edo uger egin barik.